Nazka zen nazka, ematen digute besterik bagarela. Tapatu nahi dute, hau ez delako jantzia. Hau dagoelako frantses josia, bidean ezila. Saltatu beharra gure eskubidea, iparra galdurik ez da lortuko irten bidea. Konponbidea, denon artean egin dezagun mundu hobea. Guk gaude frantsaren menpean, fastista artean. Azken aldian gure gainean txakurrak, gure nortasun, gure ohiturak. Ez dute onartu nahi ezberdina garela, da begiratzen dituzte bagina bezala. Pausu Gatazka honen nozioa, nazioa garela ez baten asmazioa. Akzioa ez denez, pasibotasun masiboaren pasioa. Satisfakzioa, zientzia fikzioa, denek ezagutu dugu errepresioa. Gure buruari presioa, presioa ez hartzea da obsesioa. Kulturaren folklorizazioa, laborantza ganbararen kriminalizazioa. Gazte erakundeen misioa, visioa berritzea da honen zioa. Autonomiari ez, automatizazioa, haien desioa, inkoherentziaren kohesioa. Dena konexioa, leberten aintzinean zitazioa. Pausu Kalaka afera zen aurrera, kriminalizatzeko aukera. Gezu sobera, zulo beltzera, guri buruz behintzatuta nola gainera. Etxe bizitzaren egoera, sinistezina da presioen igoera. Zenbat etxe utz, herrian, hirian, okupatzeko garaia heldu da agian. Gure izateari fobia, Frantziar errepublika da euskararen hilobia. Noria eroriaren buelten teoria, eskolan ezin ikasi gure historia. Ez erori, ez galdu, beste herri hortan ezin zaren egon salbu. Gure proposamenak behar dira saldu, pausuz pausu, ideia zabaldu. Pausu Aski, jokoekin aski, zazpi berdin bat izaki. Herri honek badaki zer erabaki, ez delako ezeren zati. Frantzia saltoak hartzen, duen postura intasuz magarria. Baina ez dugu galtzen, daukagun askatasun egarria. Kontuan hartu oinarriak, elkartu herriak, mugimendu berriak ditu. Geroaren uztarriak berdin segitu, elkarlanak bide honean jarriko gaitu. Beharrezkoa da nazioaren batasuna, herri zapalduaren oiuaren oihartzuna. Aspaldiko gatazka, jada ezaguna, iritsikoan da elkartuko garen eguna. Pausu Bizitzaren balantzan, ari gainean dantzan. Gabiltza eta hitza jartzen dugu zalantzan. Egorik gabeko xori bat zertan datzan. Amets baten orantzan, iparra da baldintza. Gizakiak hainbeste min sortu du beregan. Nik nahiago dutxin etxiama naturaren gan. Nahi dudan eran senti dezakedan apurrean. Zangoak lurrean taburua egan. Ez didate eman beste auturik, begirada batean ez da sekreturik. Ez dut frogarik baina ez dut dudik. Gravitateak ez gintuen egin lurrari loturik. Guk adiguk ari gurari ugari. Galdegin dizkioguta bizitzea dugu sari. Begiak itxi dizkigut ez ginen itxu jaio. Sinesmen azo zaio, ikusten ez denari. Joan dira lagunak, bat bi eta hiru. Joan dira egunak, zientziaren gatibu. Hitz leunak, arrotasunak ebatxi dizkiguta ezagutzen ez dugunak. Beldurra ematen digu, amarkada zamarkada nu gauden ikusirik. Gugandik asirik noizo hartuko gara. Ahoa itxirik mintzatu ezin den gixara. Ezin dela ikusi, begiratzen ez bada. Hitzak hitz, olerkiak olerki, emeki, begiak itxi, besoak ideki.